Larun batean surfesta ospatuko da Zumaiako Itzurun hondartzan. Egun osoko egitaragua prestatu da, non gauean zuzeneko musika izango den protagonista. Sofa eta Aton Rumba taldeak osatuko dute afitxa. Sofa taldeak iraupen luzeko bigarren diskoa aurkeztuko du emanaldi honetan. Aton Rumba taldeak berriz, formazio berrituaz joko du. Emanaldia doakoa izango da. Uztailean zehar Berumuga jaialdi ospatuko da Bergaran. Ostirali muntze guztietan kontzertuak burutuko dira Espoloian. Aurten, egitarau polita osatu dute, nazio mailako eta bertako musika proposamenak batu zapitxean. Zikloa uztailaren 7an hasi zen Sean Broker musikariaren emanaldiarekin. Aste honetan, bertako doinuak izango dira protagonista, The All-Nighters talde gasteiztarrak jarriko baititu doinuak. Hirugarren hitzordua uztailaren 21an burutuko da, eta bertan, Stacy Collins ariko da bere bandarekin. Azken emanaldia, uztailaren 28an izango da, eta bertan, Hendrik Robert y los míticos Jetes joko dute. Solte taldeak bere musika bidea etengo du betirako uztailaren 15 gauean, Santutxuko jaietako txosnagunean eskainiko duten hileta kontzertuarekin. Azken egur festan, 11 urteko ibilbideari errepaso egingo diote, zuzeneko berezi batekin. Hamarkada oparo bat izan du taldeak, non diskoak eta zuzenekoak tartekatu dituzten denbora tarte honetan. Emanaldian, Los Ciclones de Becerril taldea ariko da ere.